Frantzitsua da, kurlentzat. Bederatzigarren edizio dugu. Eta Palmaresean Getaria Tolosak ditu 3, Zumaiak eta San Juanek 2, Ibaikak 1 joan zen urtekoa. Baina ziklo aldaketa baten eraginez, ez da honenen artean hau. Hasi da txapelketa. Ea ba. Haizea orain zuzen, zuzen sartzen zen. Hori zaindu beharko dugu, goizean zehar zer egiten duen haizeak. Ez dago arazo berezirik, dena modu honean hasi da, eta ikusi beharko da orain nola moldatzen zaizkigun ontziak. Ea ba. Tolosaldea, Zarauztarra kutsitako treniruarekin, bata treniruarekin, esan da bezala. Duela 10 egun, pasaian, bere historiako, lehenengo bandera irabazia, treniruan. Bueno, sosketa erabatera eman digute, baina ikusten ari garena ez dator bat horrekin. Bigarren kalea libre da, 3. kaletik ditugu Donostiarrak eta Hondarribia 4. kaletik igo. Bai, bigarrena libre. Bigarrena libre kuriosoa da, gehienek hemen bigarren kalea maite dute. Euskadiko txapelketara etorri eta bigarrena libre. Bakarren batek aldatuko luke, guztiek aldatuko lukete. Donostiarrari ematen dio horrek aukera polita. Hori da. Bueltako luzean. Hori da. Autopista bezala jarriko zaio. Erika Gontzalezek ideutako taldeari. Hortxe ditugu Donostiarrak. Eta momentuz Hondarribiak aurretik sartu du branka, Donostiarra ere parean da. Eta Tolosaldea lehen kaletik ontzi bateko atzerapenarekin dugu. Juan Txamarreko askatu du. 34 pala da. Hemen Donostiarrak. Burrukan Hondarribiarekin. Oso test garrantzitsua Donostiarrentzat. Kontuan izan da, 3 ontzi hauetatik bakarra dugula Euskotren Ligan Hondarribia eta besteak ET Liga. Hori da, eta hori, Tolosaldearentzat eta Donostiarrarentzat indarrak neurtzeko aukera paregabe izango da. Estibaliz Gezala, 6 segundoko errenta nahi duela. Lan erditan, kanpoko baliza horretan. Nik iruditzen zait, kanpoko baliza honek, baldintza hauetan, oraindik ura behera doa, orain korrontea, gehiago izango du, alde joateko. Etortzeko iruditzen zait bihurriagoa, batez ere kanpo alde horretan. Donostiarren ontzitik hartutako irudia. Iñaki Mendizabal, entrenatzari. Hore, San Juanen, eta Zarautzen ere ibilia, entrenatzale lanetan. Hirurak hortxe doaz ba, elkarren gainean ez, baina treneru terdiko aldea. Hondarribire ere, bai, deontzian. Bai jauna, Mendizabal. 2 segundo, tartea zabaltzea dela erronka, garbi esan du hau Gezalak, Hondarribiaren patroiak. Eta hemen goaz, Donostiarren ontzia. Ondoko itxasoa eta hor, treniruak askorik ez, baina zanbulu pixkat egiten du, Boston metro oraindik. Balizara iristeko, kanpoko balizak. Itxasarriaren parean. Estibaliz Gezala da hori. Ontzi bat, 6 eskatu ditu, 3 segundu lortu dituzte. Nik uste dut gero badak jakingo du, gero buelta emandakoan. Behar bador korrontek gehiago izango dela kontra. Buelta hartzerakoan, erabat, Donostiarrek izango dute, 30 eskutik. Elkarren nahiko gertu doaz, elkarren gandik. Eta Tolosaldea ere eusten ari da. Ez dagoela 9 segundu, ez dago hain urruti. Bueno,
txandako lehendabiziko protagonistak harriko dizuet. Bera Aitor Oiarzabal da, Tolosaldea, egunon? Egunon. Bueno, Tolosaldea historia eginda, etorri da Euskadiko txapelketa honetara, ez da, bandera horrekin? Bai, dela bi aste, errenterin irabazi genuen, ez genuen espero, baina, hortxe egia, beti borrokan, eta lortu genuen azkenen, lehenengo estropada irabaztea. Eta ze asmorekin etorri zarete Euskadiko txapelketa honetara? Hone etortzeko nahiko lan izan dugu, traineru osatzeko jende gaztea daukagu, eta justu etorri amairukin eta patroiakin, eta non usten diguten. Sorterik onena zeuentza. Bale, eskarrik asko. Araudia bete egin behar eta muga batzuk, ez? Bueno, 4 segundu Hondarribik Donostiarrari, hor dago tartea. Segon kortu eginda, alde hori. Honek esan nahi du, beste, Hondarribia, Euskotren Ligan aritzea, ez dela kasualitatea. Hondarribia, bai esan mibon, esan. Ez, Hondarribiak orain zabaldu egin beharko duela, ziaboga hartzeko. Hondarribiaren ere, hau esan nahi nuen test bat izan daitekela, oraindikan matematikoki ez, eta posibilitateak badituzte play-offa saihesteko, baina play-offeko tokian daude, 4. Donostia Arraun Lagunak Euskotren 17 punturekin 3. da, Hondarribia 13 da, oraindik saiatuko dira hori saihesten, baina gero, play-offeko aurkariak non egon daitezken jakiteko ere, ona. Test oso argigarria gainera. Ziaboga ona eman du Hondarribiak, Eta 5 eta 58 haientzat denbora, Donostiarrak 5 segundu gehiago, eta ea orain. Poparian eta norabidekin eta... Kateatu egin da, estriborretik. Bai, Tolosaldeak estriborretik hartu. Zia bizko! Donostiarrentzat 6-0 iru. Nahikoa azkar, egin dute maniobra. Eta patroia nahiko lanekin. Horentxe. Bueno, 40 segunduko atzerapenarekin Tolosaldea. Askotan segundu bat irabazi nahi eta gero larrutik ordaintzen da. Bai, eta gero Olatuaren norabideak ere, bai. Biziko kaletik 4. bezala sartzen zenan kanpoan, Olatuak begira, Hemen dugu. Hortxe, ez du sartu begira, Eusten, sartu gabe. Ezkeneko unean, Bai, pena bat. Bueno, 6 eta 38 epaimaian Tolosaldearen hartutako denbora. Eta orain, Hondarribik Donostiarrari, ziabogan 5 eta bigarren luzean jadanik 7. Atereare ondo eginda Hondarribia, ziabogatik. Estibaliz Gezalaren agindutara. Errenta badu. Eta hala ere, erabaki dute kaleari eustea, Ibon. Bai, momentuz, nik uste dut, 2. kaleti dola. Ana Osteins, Donostiarra, egunon. Egunon. Zintzo pantaiari begira gaur, asko dago jokoan, ez da? Bai. Bueno, normalean eten ibiltzen geha, eta hor gauda aukera bada ikusteko Hondarribi non dagoen gure txandan atera da, eta bueno, bai. Eta ete liga horretan ezin hobeto zabiltzate. Bai, oso gustora. Batzutan, bueno, gehienetan ez baino 3 bandera lortu ditugu eta oso motibatua da dineskak. Beste bat, baina bueno, orekatua badago ere bai, ez? Beste batzutan beste taldek ere lortu dute eta bueno, horrek ere lehiarako zen bate digu. Zein izango litzateke gaurko helburua hemen Euskadiko txapelketa honetan? Lehenik eta behin, ahalik eta hoberkien arrauna egitea, hombre, gure kasuan Hondarribiri irabazita oso nahi izango litzateke, baina gauza da ondo arrauna egitea. Sorterik onena? Mila esker. Testari begira gainera ondoko kaleti doaz. Bai. Eta, bueno, bada hori ere jakiteko bakoitzan non dagoen. Gero entrenatzailea jakingo du, ze kuadrilla, ze rotazio. Hori oso garrantzitsua da, Gero askotan entrenatzaileek beraiek ere ez dute jakiten, zer gertatzen den, esplikaziorik aurkitu ezen, estropadan gertatukoari, eta askoz ere fidagarria izaten da, noski, ondoko kalean doanarekin alderaketa egitea. Nik uste dut, orain pixka bat estrigorrera egin duela Hondarribiak. Orain arte, kaleari eutxiz, eta orain ari da pixka bat, barruko kaleen bilea Estibaliz Gezala. Nahi duen egin dezake, duen errentarekin, eta gainetik 3 arraun elkarte ditugu lanean. Bigarren kalea libre. Hauxe izaten da, ohiko maniobra hemen,
lekeition. Baina ez da beti asmatzen, Askotan laugarren kaletik hirugarren gotik doanak bere kaleari eutxiz, eta hirugarren gotik edo laugarren gotik sartuta asmatu izan du. Beste segundo bat, da eskari da, 10 eta 11 nahi ditu, eta hori. gehiago. Eta Tolosaldea 47, bueno, Ziabogan galdutakoarekin 40 izan dira, Estriborretik eman da gero Ziaboga, eta hori norabidea berriro aldatu eta behar bezala bukatu maniobra, orain 47, gehiegi ere ez dute galdu. Ez, iruditzen zait. Bigarren luze honetan. Rankaz gehiago galdu dutela. Horan bai, Estriborrera. Donostiarrak 2 segundu jaldizkio, ama Guadalupekoari. Baina tartea hor dago, 9, 10, 11, 3 traineru. Katamaranaren erreferentziak garbi kokatzen dizkigu hor bi traineruen arteko metroa. Eta ondoko itxaso daukagu paga handia daude, Garba da alturaz, bueno, bat metro terdi ingurukoak. 0,6koa da bataz bestekoa, tarteka bai etorriko da bat handia. 0 kalera, Bai. Gehiago markatzen du. Eta itxas beheran, are eta gehiago. Alegin bizian, arraulariak eta baita Estibaliz Gezala patroia. Horrentxe, sarri aldia, 38 palan. Oso ondo ondarribia. Estropada bikaina egin. Eta bai. 11 eta 28. Ondarribiarren denbora. Hemen Donostia. Bai Donostiarra. 11 segundu gehiago. Eta atzetik Tolosaldea. Donostiarraren denbora 11, 29 eta 73. Azkeneko txampan. Hemen dator Tolosaldea. 36 paladan, orain txolatua. Irurak 0 kalera, Zeharo 0 kalera irurak. Eta zalen txalo artean, gora beratxo izan eta gero hementxe da, bai Tolosaldea, 11 segunduko atzerapena, eta 3. postua. Atera atzerako, kalea irabazteko aukera. Bueno, epaileak jadanik gauzak aztertzen eta agindutxo batzuk ematen, ontziak behar bezala koka daitezen. Ez dute zailtasun berezirik. Eta pronto dira. Bandera txuria. Baleko, bai, bon? Ona. Ai, bai. Garbi, bai. Eta hori irtera hona mundu, Horreneko lau bospalak bizi-bizi eman dituzte. Eta iruditzen zait Deustu alderantziz motel xamar, eta parean jarrita, bigarren da hirugarren kaletik kontrastean, ontzi erdi bat hartu du. Bai. Hori jo aurretik da. Segundu bat San Juani, Lea Artibai, 2 irura eta Deustu ere irura. Oraindik bizi-bizi hor ikusi dugu, Bateleren treniruak emandako, hortxe saltoa. Eta hemen, gaur aldaketak. Eta gutxitan bezala, gaur Gereñok hankeko parea aldatu du. Sara Elizaso, horretik, Tane Pescador Estriborretik, ohiko hankekoak edo estropadarik gehienak, denak izango nuke jokatzen ari direnak, gaur lehortean dira, eta horretik Ugarte sartu eta Estriborretik Goldarazena.
lehen ere ikusi dugu, Peskadorren ordezko gainerakoan, ia beti-betiko treniru. Bai, Gereño gainera bere helburuak izango ditu. Gaur esan behar da, lanean ditugun emakumeen traineru guztietatik bakarrak ez diola uko egin Espainiako txapelketara joateko posibilitateari. Eta hori Pasai de Unibaneko Arraun elkartea da. Beste guztiek erabaki dute ez joatea. Araudiak dio, 3 itsasmiletako lana dela, partaidetzaren arabera egun bat edo bi, eta 7 ez baldin badira, inskripzioa eginda, eta inskripzio epea bihar eguerdian bukatzen da. Egun bakarrera. Orduan, egun bakarrera eta larun batean izango litzateke Espainiako txapelketa. Kantabrian, Castro, Galizian egin beharrekoa zena, azkenean Koruñako udalagintariekin adostasunik ez, eta hortik etorri zen Kantabriarako erabaki hori, Kantabriaren aldeko apustu hori. Baina, ez ziren ohartu, igande eguerdirako triatloi bat bazela, eta ezin izan dituzte baimenak eta lortu eta bi antolaketak seri bai, baina ezin moldatu dena proba bia batera egin ahal izateko, eta bigarren jardunaldi hori jokatuko balitz, hori bihar arte ez da jakingo, arratsaldeko 6etan. Oztopo gehiagi ikusten ditut nik, gauza onerako. Itxurazko zerbait egiteko oztopo gehiagi. Eta urtean behin jokatzen den txapelketa bati begira, azken orduko erabaki gehiegi. Gehiegi gauza onerako. Urtea joan eta urtea torren. Esan da esan ari gara, azkeneko egunetan, baina alatxe da, eta nik uste dut, esan beharrekoa dela. Bai, eta esan behar diegu baita ere arrauntzalei eta gure ikusentzule lehialdiren guztiei. Gu prest ginela, estropada hori igande eguerdian zuzenean emateko, bai emakumeena eta baita gizonezkoena ere, baina ezinezkoa denez, zoritxarrez ezin izango dugu estropada zuzenean eman, arratsaldean jokatu behar da, larun batean klasika dugu, Donostiako klasikoa, txirrindularitzan Euskal Herrian, Euskal Herriko itzuliarekin batera, dugun probari garrantzitsuena, eta horren oso bat, demoraldi aurrean Euskal Herria txapelaren finala, Reala eta Atletik. 6 eta 4 estropadaren orduan, aldez aurretik hitzartutakoa, pentsatuz, estropada goizan jokatuko zela, beti izan den bezala, bigarren egunean Espainiako txapelketa. Eta horrela dira gauzak, bai larumatean eta baita igandean ere, igandean ETB kantxa klasikoa dugu, eta ez nolanahiko partidua, gainera Gasteizen, txapelduna, Gaztea, Altuna, Olaitzola, handiaren aurka buruz buru, Amazuriaren feriaren hasiera. Hala ere, gure albistegitan saiatuko gara informazio egokia ematen nola ez Espainiako txapelketari. San Juanen 4 segundu eder hori. Mandio buelta irterari, San Juanen. Eustu eta Lea Artibai urrutixiago bizkaitarrak. Xanti Zumaran, Lea Artibai, egunon. Egunon. Bueno, ikusten ari gara zeintzu dian biontzi indartsuenak hemen txanda honetan, ez da? Hor argi dago, zeintzut izen indartsunak argi dago. Eta, ze helburu daukazue Euskadiko txapelketa honetarako? Bueno, gure helburua da aurten eta igezbe bai, bada hor neskak arraunien ibiltzia. Badakiu oso tristi dela, ero apurba gogorra dela, beti atzetik eta ibiltzia da horre gauzo, baina geru oto-beto daoiaz, jaitxiraz irubidarren atzetik besti iru, eta hor geldi, nik usten dut lana ondo etxen dago zela, eta segitzen badabe, hola, nik uste dut urren gurtian, beste 2-3 itxuko dago zela atzian. Zer, ja, lehenko denporak minitxu bitza horrek ez tiraz, dira ja minitu bat, eta, bueno, mejoraten goizela, nahi dut esan. Estropada eremu hau ezagutuko duzu, ondo ezagutu ere, gaur zein da hemen gakoa? Bueno, nik uste dut hemen gaur ez dagoela problemarik, nahi batetik idaziko dago honenak, hori argita garbi. Gaur, beste egun batzutan behoten da, mendebala dago nian, batada hobiagoa eta hori, baina, bueno, guk aurroko lautik junginean eta kriston estropada gendu bat. Zer dago esan? Naturalezi dala naturalezi eta gatsa ala jakitzen. Sorterik onena eta eskerrik asko, Santi. Seguri, eskerrik asko. Santi Zumaranen azalpenak. Dakien guztia zango balu. Bai, berdin dagoela, nik uste estropa eremuak peini ez dagoela berdin. Lekeitio, okerrago ikusten dugu askotan, beste baldintza batzutan esan duen bezala, mendebalako gorra azintzen duenean. Eta ere gaurko honetan. 5 eta 53 San Juanentzat. Estropada serioa ederra egiten ari dira.
Gereño prestatutako emakumea. Orain Oriok Eta deustu Orio libratu arte. hor ari da. Lehiakor gaur ere bai. 5:57. Eta hirugarren denbora 5:58 markatu du Hondarribiak eta begira kronoa nola doan. 6:13 joango da. Oso zabaletik, Hor dira deustuarrak. Uribe Larrearen kuadrilak ziago. Eta 13 segunduko atzerapenarekin. Lehen txandako bi ontzi, Hondarribia eta Donostiarra aurretik. Beraz deustu 5. tokira, lan erditan, 6:16, Bilbotarrentzat. Eta hemen dira, Leketio eta Ondarroako emakumeen artean osatutako traineruan Lea eta Artibai. Lea Artibai, Lea, 18 segundu. Denbora 6:41. 6:41. San Juan da Orioren artean, hortxe, Maniobran, lau segundu eta orain ere bai. Seira joan daune batean, orain laura ekarri. Poparian asmatu ezkeo izango luke hori jok aukera, San Juan estutzeko eta zergaitik ez garaipena lortzeko, demoraldi osoa daramate horrela. Baina San Juanek errenta handiagoarekin edo errenta txikiagoarekin jakin izan du orain artean lortzen duen diferentzia hori ondo kudeatzen. Hori da, eta hortxe osta aldatu direnean ere, branka aurretik. Oazen ba San Juan darrekin. ¡Adelante! ¡Vamos, campeona! ¡Suaiga, Vicky! ¡Tami! ¡Boa! ¡Boa! ¡Tiramos a popa! 35 paladan. Hemendik aurrera iruditzen zait, olatuak eixiago markatuko diela. Ventaja da, eta ez da. Halaxe da. Treneru terdi da. Baina horrendik desente falta da, eta olatua bizitu egingo zai, ¡Eso es! 14 txandako beste protagonista batekin, Félix Aguirre, Deustu, egunon. Egunon bai. Bueno, cuéntame qué objetivos o con qué intenciones veníais a este campeonato de Euskadi. Bueno, pues el conseguir el mejor resultado posible, ¿no? Estar cerca de las mejores y hacer nuestra regata. Con respecto a la Liga ET, lo cierto es que tenéis ahí una bonita pelea con Donostiarra por ese playoff, ¿no?, de ascenso que sería el máximo premio. Sí, está todo muy equilibrado, muy parejo. Estamos siendo muy regulares en la liga, pero esto es muy largo, quedan muchas regatas y bueno, hay que seguir luchando y intentaremos estar ahí. Mucha suerte para Deusto, gracias. Es que ricasco. Eta elkarrizketa garaian, Ibon eta Bio komentatzen, norabideekin zer egin San Juan hortxe bere kaletik, aukera ere batzuen pixka bat ababor aldera eta gero olatua markatzen duen norabidean etortzeko, baina hor ari da, esan dugu 3 hurbildu da Orio, berriro 5 joan da diferentzia. Orain, lehenbiziko kale honek, orain du, nire ustez duen abantaila orain izan dezake. Eta itxasberarekin gehiago, olatu gehiago altxatzen delako. Iñaki Arostegi, Orio, egunon. Bai, egunon. 4 segundu, 5. Ematen du asko dela, baina ez da asko. Ba, 3 jarri geha, hor mantentzen gehan traineru batea. Bukaerako metrotan uste pixak gurutzatzeko aukera eukiko deula, baina hortako gertuxo egun behar dugu, kanpoak nahi baino gehiago bat egue, baina, bueno, buelta oso nahiten egea. Eta egia esan, buelta oso nahiten nahi zarete, eta ligan ere oso ondo egiten nahi zarete dana, ze lastima, San Juani ezin aurre hartu. Bai, ebete, ustetia estropero gauza berdinak esaten nahi errepikatzen, baina, bueno, hortxe gaude, eta ez dugu etziko, da nik uste dut demoraldia bukatu nioen lortuko duela estropada maten aurre hartzia. Bai aurrela den, sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Bi trainerukoa da tartea, ikusten dugu norabidea, Orio, bere 3. kaletik, nola etorri den poliki lehenengoaren bila. Orain ari da. Ere bat gurutzatuta orain adete bai. Baina, falta diren metroak ikusita, Ibon, 200 metro pasatxo, dentaja polita da. Hartu beharko lituzke 3 bat olatu. Bai. Eta San Juanenek bat bera ez harrapatzea. Ez dela bat ikaragarri. Bat ikaragarri ona. Orain San Juan olatua. San Juan ari da. Azkeneko 2 minutuan, nik uste dut, 0 kalean lehenengoak gehiago markatzen du. Bi traineru, orain olatua zartuko du gainera San Juanek. Diferentzia 7 da, 7 segundo, 2 ontzi, eta San Juan hemen dator. Euskadiko txapeldu.
9. edizio horretan, San Juan. Bai, San Juan! Zorionak Batelerei. Orio Amarreta berrogeita amabost eta orantxe Orio. 8 segundu azkenean. Poliki, 4 lehen luzean. Eta beste 4 orain 11-0-3-0-6. Oriotarren denbora. Eta San Juanek 2016an lortu zuen hemen marka 10-25-koarekin. Gaur 10-55. Minutu erdira. San Juanek jakin izan du, usten, Orio bigarren luzean 3 segundora etorri zaionean. Jakin izan du, usten. Eta hemen dator Deustu. Onparaketan, Hondarribi eta Donostiarraren atzetik, beraz, 5. posturako. Hemen datoz Bilbotarra. Adek ere, 0 kalera. Deustu, azken olatua, bai! Minutu bat eta 4 segundoko atzerapenarekin. Bere txandan 3. Eta orain, estropaderemoa zeharkatuta, hemen da etxeko entrainerua, Lea Artibai. Gogoratu Lekeitio eta Ondarroko arraunlariak ditugula hemen, bi arraun elkarten elkarlanaren fruitua dela trainerua. Arraunlariak egiten zailtzen ikasten, baintxa arraunlari sentitzen. Ea zenbatera sartzen diren. 2 minutu azpitik. Gaia Boitiz. Batroi lanetan, hemen da. Bai. Minutu bat eta 58ra. Eta txalo sorta galanta nola ez. Lekeitio bildutako saleek haiei eskainitakoa. Garbia, gaur San Juandarren garaipena, 10-55, 8 segundu hori, Zilarra Oriotarrentzat, brontzea Hondarribiak, gero 4. Donostiarra, 5. Deustu, 6. Tolosaldea, 7. Lea Artibai. Aitor Ugarte, San Juan, Batelerak, egunon eta zorionak. Mila esker. Iasko arantzateratan? Ba, erabat. 3. duzu, Euskadiko txapelketa, ez dakit nola ospatzen den hau. Hombre, gaur gaina egun berezila ospatzeko, gaur San Juanen jaietako azken eguna da, Bateleren eguna ospatzen da, bereziki gaur, berezila, ez, gaur bandera eramatia, eta, bere garaien izan dako, eta gaur bertan San Juanen estropada jokatzen nahi dena Batelerak, dedikatua da nahi, gaur egungo Batelerak eta aintzeinoko Batelerak izan dako, Nola ikusi duzu gaurko estropada? Bueno, gaur pixka beldurra gano, ez da, eta batzuk ditugu, eta, orain argi dago, pixka helburua zen izan daiteken ligari begira, baina, zuzan duzun bezala gaur arantza bat kentzeko zegon, lehen gorteko Euskadiko txapelketa hori, eta, hori jo egia esan azkeneko metro arte, ja praktikamente gainean eraman dugu, 3 segundora ere bajan digute, eta gero azkeneko tramoan bai egia, olatukin edo asmatu egin dugula, eta 8 arte zabaldu dugu. Baina, estropada luzea da, eta hortxe, ondia. Ligan ezin hobeto. Gipuzkoan estuago joan zan kontua, baina garaipena lortu zenuten. Gaur garaipena Espainiakoa? Lastima. Gaur bertan ukatu dute Euskotreneko guztiak, San Juan izan ezik. Lastima da horrela ibili behar izana, ez? Arraunen emakumeen arraunari bultzatu nahi zaio, eta gaur egun badirudi Espainiako txapelketa ezinezkoa dela aurrera eramatea. Tira. Gozatu, zorionak, Aitor, eskerrik asko. Mila esker. Zorionak San Juan darrei eta hortxe doaz orain, arduradunen ontzira, eta bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Kultura Zailburuaren eskutik jasoko dute ikurrina. San Juan darrentzat izango da, garaipen garbia, lehekez, inolako aitzakiarik ez, joaterakoan 4 segundu brankaz, etortzerakoan ere jakin izan dute hori kudeatzen, 3 segundura hurbildu denean Orio ere, eutxi, arronketa galdu gabe segi, eta bukaeran berriro 8ra eraman dute tartea. Aldaketa batzuk eginda, lehen esan dugun moduan, hankeko parea aldatuta, Zainazio egunez, Pasaian festak, han Batelerak, Aitor Ugartek esan duen moduan, arrantza bateletan, beraz, egun ezin borobilagoan nire ustez, San Juan darrentzat.
Gustora asko, horra ugarte ere. Ugarte eta gondala zena. Bai, erantzukizuna ere, bai, hankekoentzat batipat eta guztientzat, nola ez, guztientzat. Entenatzaileak ere, aldaketak egiten dituenean, da diferentzia minutu erdikoa denan erresa da erabaki horiek hartzea, baina tartea txikia denean, ondo neurtu behar dira, egindako mugimendu guztiak. Eta entrenatzaileek gauza probatzen dituzte noski entrenamentuetan, baina gero askotan pausua estropadara ematea kosta egiten da, eta beti izaten da, kezka puntuari edo espektatiba hori ez da, zer gertatuko ote den. Eta alde horretatik begira, San Juanek berriz ere. Bandera eta hori horrentzat, ni pentsatzen dut pixkat etxigarria edo, esan daitekela, saiatu estropada onak egin, eta behar duen suerte apur hori ez, eta bigarren, jarraitu egin behar, eguna eritxi arte. Gizonezkoen lehian Euskal Labe Ligan Zierbenari buruz ere jardun gara, ez, horrekin, eta seguruenik hor dabilenak azkenean lortuko du saria, ez? Begira, bestela turrean Tomas Galestarrak nola lortu duen garaipena. Bizitza osoan laguntzen, hau eta beste, eta 30 urtetik gora ja, ara, pum, garaipena. Hori da. Eta gero horri ematen zaion balioa ere berezia izaten da, Federazioko presidentea. Hortxe dira, Alkain jauna. Presidenteak detalle guztia zaindu behar ditula eta marine lanak egite. Bueno, ikurriña astintzen posik San Juandarrak, garaipen ederra eta txapela ere bai, bakoitzarentzat. Txapelak, ez da? Bai. Malau txapel dotore, Lorea Bilbao, zango da hori? Hortxe da baita ere. Eta saria, txapeldunari, txapela, Ibon! Bai, ala behar du. Eskotren ligan bakarra ematen da, detailea da, Detailea da. Dirutzarik ez dagoela, sariak emateko gutxienez, palmarezerako eta oroigarri bezala. Eta erakusteko, eta etxean dotore gartzeko. Hau irabazi nuen. Bai. Hau irabazi nuen. Are eta gehiago erabate amaterra den emakumeen arraunketan, ez da? Hori eta bandera preziatu da bestetik. Zen mimorekin, nire aperezik, bildu egin bandera. Eta patroia gainera, Ardura du, banderaren ardura patroiarena da. Bandera elegantea, Ibon. Bai. Hori ere errepikatu egiten da. Ongi landutakoa, eta bai. Hala behar du, Ikurriña dotorea. Bueno, hauxe da emakumeen lehiak ekarri diguna, ikusi nahi genituzke arraunea goian dituztela txapeldunak. Oraintxe, gora arraunak, zorionak San Juan!